Gezurra dirudien arren, Artetak azkenean lana bukatu zuen eta gainera gustuko izan zuten denek. Baita Otsainak berak ere. Kritikariek pintura primitiboari eginiko keinuak goraipatu zituzten, Fra Angelikoren muralak gogorarazten zituztela esanez eta. Egon zen kritikaririk, hala ere, Artetaren fede falta azpimarratu zuenik, esan zuenik ez zuela benetan sinesten egitasmo hartan. Artetaren zalantzek eta segurtasun ezak neure nobelaren idazketa prozesua ekarri zidaten gogora. 2002ko abenduan idatzi nuen nobelako lehen esaldia. Liburuaren hasierarako esaldi indartsu bat nahi nuen. Carson McCullers-en Bihotza ehiztari bakartia da nobelak duen hasieraren antzekoa. Hirian bigor mutu zeuden, eta beti zeuden elkarrekin. Asko esaten du esaldi horrek. Azaltzen digu nobela bigor muturi buruz izango dela, eta bigor mutuek duten bazterketa ere argitzen du. Baita elkarrekin duten adiskidetasuna ere. Edo Silvia Platen kristalesko kanpaia eleberrikoa. Uda arraro eta sargoria zen. Rosenberg senar emazteak elektrokutatu zituzten uda hura, eta nik ez nekien zer egiten nuen New Yorken. Hasiera zoragarria. Esaldi bakar batean kokatzen baita kontakizuna, noiz eta non eta nola dagoen narratzailea. Aita jaio zenerako etxea hondatuta zegoen.